Kaixo, arratsaldeon, hemen gaude, lehenengo nazional mailako Z-taldeko 3. jardunaldian, Eibar eta Tolosaren arteko partidua izango dugu. Hemen gaude Stanis, Inigo eta ni, arratsaldeon bioi. Arratsaldeon. Arratsaldeon bai. Partidu zaila izango dela dirudi, Eibarre fitxaketa desberdinak izan ditu, eta lehen urteko blokea mantendu du. Tolosa berriz, eta jende gaztearekin, gazte askorekin, eta jokalari argentindar bat izan du refuertzoa aurten. Nola ikusten duzu partidua, Azek? Badirudi partidu zaila izango dela, alde batetik Tolosak esan duzu bezala bajak ditulako, eta aldi beren aurten Eibarrekin ditun fitxajetakin asko Tolosan ibilitakoak taldea sendotu indu, eta badirudi ligako talde gogorrenetako bat izango dela, eta bueno, aber nola joan, baina hasi aurretik zaila ikuste dut. 3 jokalari ditu, Tolosan jolastutakok. Bai, Inigo, Mikel Zuloaga, Larrañaga eta Lander Casado, 3 ondo ezagutzen ditu. Bakoitza bere postun oso onak. Bai, aber nola gutean. Partidua hasteko ordan dago. Baina zer dituko jau, gaien izenakin edo hasiko gaia pixka saltxan? Horren izenakin hasi beharko dugu, baina behatzen jungo gara. Tolosa Ibon, Unai San Martin, Ander Uranga, Jonan, Dani, Aitz eta Fakundorekin hasiko da. Eta Eibarren, Garetxana, Casado, Zuloaga, Isasola, Azkonizaga eta konpainia. Bueno, hasi da partidua. Azpimarratu barra dago, Casado, gu hemen oso ondo ezautzen jokalaria, ligako goleatzen dian dinetako badala. Lehenengo partiduan 10 gol sartu eta gero, eta bueno, aber gaurko partiduan ez ditu nahi beste gol sartzen. Ondo, Jonan, defentsan. Zuloagaren gola, bat eta utzekoa. Ez ondo muitzen da Zuloaga linean, 6 metroko linean, nik uste asko aprobetxatuko dutela, ez? Bai, partiduntako klabetako bat izan daiteke. Zuloaga min asko izan du Libin kontrako jokua ondo ezagutzeulako eta aber gehatzea daukan Tolosak. Hasi da Eibar, beti bezala, defentsa aurreratzen, Fernando Gasko defentsak asko mugitzen dituen taldea da. Bai 6 huts, 5 bat, 4-2, 3-3, denetikin izan digu, hasi que bai, ezaguna. Oengo 6 huts ematen du, baina nahiko ateratzen hon. Ondo Dani. Atezailaren gelditua.
horrelakoak gaur sartu egin beharko dira, ezin ditugu horrelako hutsak egin partiduan aukerak izan nahi baditugu. Ongi dani defentsan. Jarraipen asko ematen dion taldea da Eibar. Hone ere saiatu dira, baina ezin izan du baloia kanporatera da eta falta. Pivotea sartu dute, Isasola, Ibone gelditua, lehenengoa. Defentsa bikaina ekituak. Bai, ez, aurreneko golaren jokaldi berdina egin dute. Ezkerreko albotiken zulokin jolastu nahi zuten, baina ezin izan dute. Orain, Ander geratu dute. Kepa atera da orain, erasoan. Eta zentimetrak ditu, Ibarreko defentsak, Tolosa nola moldatzen den atake estatikoan, baino badirudi defentsa gogorra daukala urten Ibarrek. Hortxe da Aitz. Txartela izan daiteke. Ez dute erabaki. Ez dut ikusi. Aitz gaur zemuz moldatzen den, aurten pauso bat aurrera egin beharko du. Txedoa Kepa. Lehenengo gola. Tolosaren gola. Gol bikaina Keparena. Bat eta batekoa. Garrantzitsua konfiantza hartzea Kepak. Oso garrantzitsua Kepa konfiantzakin hastea partiduan eta lehenengo jaurtiketa izugarrizko gola. Keparen lehen partidua da, lesio batetik dator eta ez daukan molestiarik eta txartela Joanarentzat, zulori eginiko faltatik pivotean. Falta. Eta fijatzen ari baldin bazarete, kasada hori mixta moduko bat egiten ari zaiote. Jokua moztu nahian hemen eskubialdean, Tolosako ekipoa. Ondo prestatuta datotze. Joni Lauraren mutilak. Ongi. Ondo Ion, Ander. Baloia Tolosarentzat. Lasaitasun eskeion. Oso ondo Daniel defentsan. Defentsan egongo da partidua nik uste. Akats gutxi egin eta defentsan gogor egotea. Eta baloi erresak galtzea. Kontraeraso gutxi utzi eta Tolosarentzat hori garrantzitsua izango da. Ondo itxi dute. Bai, ongi laguntza. Ongi hande fijatuta. Beste buelta bat. Erasoan izan ziteke, ez du pitatu. Atezainaren gelditua. Ander lurrean geratu da minarekin. Anderrek min hartu duela badirudi. Ez da kexatzeko jokalaria eta ikusiko dugu. Eta Izagirreren gola. Bi eta bateko, bat eta bikoa. Ander lurrean geratu da minarekin. Ematen du altxatzen dela. Kontaktu gogorra izan da. Ander gorra ekote. Bai. Hoi baino gehi beharko, Eibarrek, Ander. Bai. Hau Ander. Eseritzeko. Bueno, bat eta bikoarekin, Eibar aurretik, Tolosa du baloia. Zutonera jaurtik eta itzena, ongi mugituta zegoen. Oso jokaldi ona, pena Zutoinan eman duela, baina bestela bikaina izan da jokaldira. Iraola saiatzen ari dena da, zelaia irekitzea, lateralen bitartez, kruze dinamikoak eginez alde eta aldan gehien irikitzen jokoa. Aitzen jaurtiketa hona zen, baina Zutoinera joan da. Aurreago suerte gehiago daukagun. Txeda Landerren gola, bat eta hirukoa. Zondo daki iten momentu hori da
jokatzen. Oianguko Dukearen lehenengo gola dugu. Ikusiko dugu, hola jarraitzen duen, baina espero dugu ez izatea bere eguna gaurkoa. Gainera ez da bere fuertea kanpoko jaurtiketa, baina ongi harrapatu dio, Ibon Gerti izan da ikutu du, baina ezin izan du beratu. Ondo Ander, hortxe Dani, Daniren gola! Ona, Anderren pase bikaina eta Daniren gola, 2 eta 3koa markagailuan. Nola ezagutzen dugu konexio hori Ander eta Dani eta Ander, zenbat ezagutzen diren. bai, ez bizitza guztia batea jolasten damaki eta begira batekin. Seguru gaur saiatuko direla beste askotan olako jokaldiarik egiten. Garetxana, baloia lapurtu du, hortxe da Facundo, bakarrik, atezainaren aurrean, Facundoren gola, 3 eta 3koa kontraerasoan, Tolosa hortxe da. Oso ondo ikusten dut Tolosa defentsan, oraingoz. Bai, ez, Hola jarraitzen badute, aukerak izan ditzazkete. Olako defentsakin da baloiak lapurtzen, kontraerasoko golakin, min askoitea dago ez. Bai, defentsan izango da partidua, ez? Ondo geratzen baldin baute lehenengo minutuetan hor baldin bagaude, partidua egongo da. Pasado Zulorekin, Zulok hartu du. Falta. Ies egin diolako, bestela 7 metro izatea posible zen, baina ez falta. Eta jokaldi hori ere askotan ikusiko dugu, Landerri asko gustatzen zaio pivotea hor zabaletikan bilatzea, eta segurona errepikatuko dutela hori ere. Landerrek indar asko dauka, finta egiterako garaian. Burua ja. Pasibo, Eibarren jautiketa, eta gola. Pena, zeren defentsa ona izan da, eta azkenean kanpoko jaurtiketa baten bitartez 3 eta 4koa jarri dute markagailuan. Garrantzitsua Ibonentzat ere defentsa gogorra izatea. Azkenean atezainek, defentsa ongi defenditzen dutenean, gehiago gehatze dute. Laguntza gehiago dago, Bai, tiroak zailtasun gehiago izaten dute eta orduan porterantzako erresagoa da. ondo aitz, ongi estudio baloia. Txedo Alander, estremoan bakarri dago, pase txarra. Doble. Jarraipen eman diote, baina kanpora. Hortxe doa Ibon. Lasai. Kontrarasa zeukan Facundorekin, baina ez du argi ikusi. Eta motzean jokatu du. Oraindik ez dira aldaketarik izan, talde berdina jarraitzen dute jokoan. Defentsa eraso aldaketa batzuk egoten ari dira, baina berdina mantentzen dira jokoan. Lehen zatiko lehen erenera iritsi gara. Porteroa... Berriz atera, bai. Bai, leheno bere garaian hori Tolosantzako baloia izango zen, baina orain naiz eta areatik atera berriz ateratzeko agindua ematen dute. Eta markagailuko diferentzia esango nuke atezainetan dagoela. Azkenean Tolosak 2 aukera oso onak izan ditu, baina atezainak gelditu eta horrek eragindu bat bera egotea. Hortxe ari da Ibar, lehenengo Zulogarekin jolastu dute, Zutoinera baloia, baina penaltia, 7 metroak. Hor zaindugarreko jokalaria da, hor gure arraseteko idie zaindu behar da, porque gola espada 2 minutuak, bestela penaltia, hor ezin zaio baloia hartzen utzi. Zuloga hori hartuko du, barrura. Pertsona bakarrik gai baldin ez zaio defenditzen, oso errez giratzen da, ez? Bai, buelta emateko erretzazioa dauka. Laguntza behar du ordanik. Abantaila du baloia hartu ezkero. Bai, indarra handia dauka eta... Eta hori aurten oso fina ikusten dugula, ez dakitze jaten duen aurten, baina koronavirusa izango da. Ongi etorri zaio konfinamendua, Zulogari. Hortxe dauka, Tolosa baloia. Pase bikainak eparena, eta atezainak geratu dio Daniri 7 metroetako jaurtiketa, 6 metroetako jaurtiketa, barkatu. Hortxe doa Ibarren kontraerasoa, Lander, ies egin dio Landerri. Eta eskerrak, oso argia zen. Lasaitasuna eskatzen du Jonek. Jon Iraola entrenatzaileak. Pena, Danik jaurtiketa erosoa zuen, baina... Leheno komentatzen genuna, azkenean
Tolosa baino arte oso ondo jolasten, bai erasoan bai defentsa, baina azkenen atea aurren ez bada asmatzen. Bai. Gero ordaindu itea. Berriz ere atezaina. Laugarrengo baldiketa dagoeneko. Bai. Ehuneko 50ko baino portzentai altuko darama. Eta Eibarren gola. Amaiera bikaina. Eta ikusten du nola Eibarri gustatzen zaion kontraerasoa aprobetxatzea. Eraso geldian kostatzen ari zaio golak sartzea, baina aprobetxatzen ari dira Tolosan akats guztiak erasoan eta ja 3 goleko errenta. Bai, atezainak geratzen dituen enean, denengo olea dakorri egiten dute eta min egiten ari dira egia esan. Txeokan, Tolosa jokoan. Fakundorekin, Fakundo pibotera sartu da, Otxedo Ander, Keparentzat. Barrura Kepak! Ona Kepara. Bai, Anderen fijazioa oso ona eta Kepa bat eta biren arteko zuloa ikusi eta gola. Kepita está enchufado, Bai, egia esan, Tolosa aldago gol daramatza eta bi Keparenak izan dira. 4 eta 6 markagailuan. Txeda Ozula Kasadorekin, Isasola. Eta Iboren gelditua. Ondo uranga defentsan, Bai, kontaktu hori minimoa, baina molestatzen duen horitakoa. Garrantzitsua da, ikutzea, defentsan gogorrak izatea. Zeren aurreko Eibarren golak nahiko errexak izan dira, egia esan. Eta Ibone gauza gutxi izan du egiteko. Laguntza gabe, porteroak, Bai, zaila. Oso ondo Ander, golpe gogorra. Ea zer erabakitzen duten. Ander gogorra, horrek kasta euke muti honek eta golpea bai, baina ikusten zuen, 2 minutuko... 2 minutu. 2 minutu atea izkiote Landerri, protestan da, bera ez omen zen. Bueno, berarentzat izan dira. Ega Lander, barrura. Garrantzitsuan Lander ez entxufatzea partiduan, Gola sartu du, baina jokoan gutxi ari da parte hartzen eta protestak ikustea guri komentzaigu. Purrustaka dabil, bai. Hobe da, bankillan ez egiteatea. Bere batibitu hartzen jarria. Ea ba Tolosak aprobetxatzen duen jokalari bat gehiago duela orain momentu honetan, abantaila hori. Txeda, Aitz, oso ondo Aitz, Kepa, San Martinentzat, eta gola! San Martinen gola, ongi jolaztua. Oso ondo ari da Tolosa erasoan, bale gutxi galduz, ondo mugituz, pena ate aurrean pare bat 3 tiro faiatu izana, baina bestela agia esan oso ondo ikusten ari gara. Bai, hortxe dira, 5 eta 6ko markagailoa, bat bera. Ea zenbat nola bukatzen duen superioridade hau. Larrañaga sartu da, Goierriko kainontzitoa. Hemen, kontu euki da bere 9 metroko tiroarekin, Bai, arriskutsua da. Gipuzkoalde bere latigoa batik. Eta Azkoniagaren gola, bat gutxi gorekin. Atezain gabe egon dira tarte batean, baina momentu horretan ja jokalaria aldatu da atezainaren gatik eta momentu hori aprobetxatu dute gola sartzeko. Kontaktu geixego eskatzen ari da igual, ez? Kanpotik desente botatzen ari dira. Fakundoren jaurtiketa eta atezaina berriz ere. Iritsi mergea, ez? Ikutzea, bota barru nahi, baloia dukena ikutzea, ez? Bai. Zuko joan egiten zen honestaniz, Bezala oso erreiz mugitzen dute baloia eta nola lehen osan dezuten bezala Eibarrek jarraitzeko jarraipena ematen dion taldea da. Bai, orduan falta egite bali madu, baloia gehiatu inbarra da. Bai. Eta Fuentes ari da, atezaina, partiduko jokalari hobena izaten, oraingoz. Eta Tolosak horri buelta ematen dion, ez da seinale hona izango eta. Azkoniagaren jaurtiketa eta gola. Hor agian zeuze gehiago egotea zeukan, ez dute arbitroak holaxe ikusi, Anderen pasea, eta berriz ere atezaina. Txartel horia, Izagirerentzat, bere... Keinoarengatik, bai. Eta superioridadian bat biko emaitza kontran izan dugu, hor defentsan pixka gehiago estutu behar da abantaiak aprobetxatzeko. Baina atezaina izaten hori da klabea, bi aurtik eta segidan gelditu ditu. Zango nuke ja 7 geldialdi egin dituela. Hor inguruan nango da, bai.
Hortxe izaten ari da klabea, Tolosa azpitik joateko. Bueltatu da zelaiera. Bai. Bere lagun Larrañaga erdian, Lagun kutxunarekin. eta Azkonia gara beste latealean, Zulagarekin, Zulaga oso ondo giratzen den jokalaria da, eta mina handia egiten ari da. Danirentzat 2 minutu, bizkarrez dagoen horietan, irabazteko asko dauka Zulagak, naiz eta Dani ere defentsan fin egoten den. Laguntzain behar da, lagun ematzaio. Bai, Pivotea daukeunea, behin ja pivoteak baloia jasotzeunen, korrika azkar jomar da, berke bestela. Aitz asko ateratzen, bueno, ez da erresa, esaten ari gara jaurtitzaile atera bartzaiela, gero pivotean orduan zulo gehiago geratzen da, eta atzean geratu ezkero ere, azkenen jaurtiketa gehi erresagoa dira, orduan, bueno, hor dago puntua. Eta ikusten dugu Tolosa bat gutxiagorekin ez duela atezaina aldatu, Anderri defensa misto egiten ari zaie, bakarkakoa, lortu du baloia, ondo atera du, etxe da Pablo, ondo, Fakundorentzat, Kepa, etxe da Aitz, eta Anderren gola. Bikain Ander, oso ondo mugitu dute baloia, luzatuz beraien erasoa, oso ondo. Finta fuertera, Larrañaga golpe batez kexu da. Erasoko falta bilatu du, baina arbitroak ez dute horrela ikusi. Así que, bueno, 6 eta 9ko emaitza eta gogo garrantzitsua, jokalari bat gutxi gorekin. Etxe doa Ibar, jokalari bat gehiorekin erasoan, Larrañagak ondo ikusi du. Estremoa, berriz ere goratik eta gol bikaina. Bikaina bai. Bigarren aia hola, Bai. Nola gustatzen zaion pase hori Larrañagari. Eta estremoa etzitela guain izena etortzen. Inzagirre. 10 tirotik 9, baselina ingo ditu. Bai, oraindik bitik bi daramatza. Ea inigo esaten duen portzentaia betetzen den. Hortxe da, Pablo atera da, leheno ez dugula komentatu. Unai Samartiren gatik aldaketa. Keparen jaurtiketa. Gandu behar da, Bai, gainera eraso luzea komeni dira egitea. Bat gutxi gorekin zaudenean, Larra arruraino, pivotean bakarrik ikusi du, eta gola. Gisasolaren gola. Eta zuia... Badirudi Kepari behatza atera zaiola, lesioa dugu. Bai, minarekin dabil, kexu da, eskumuturra, behatza agian... Behatza, uste du. Bai, Entzun indut nola esan duen behatza atera zaiola. bai, barrura sartu da, eta... Baja asko bazitun Tolosak, honek... Bai, gainera jokalari ezkerra asko ez dauden talde batean, 6 eta 11ko emaitza, partzial politia lortu du Eibarrek jokalari bat gehiorekin egon den tarte honetan, 2 minutuko tarte honetan, eta defentsa aurreratu egin dute, 4 eta 2ko defentsa eginez. Galdo egin du baloia Tolosa berriz ere, eta Eibar korrika. Eta bere jokoa, Bai. Txeba Larrañaga. Saiatu dira eta geratzen dute aldaketak, erasoko eta defentsako aldaketak egiteko. De Diego aterako da, Gisasolaren partez, pivotean. Larrañaga jokaldia bidaltzen. Ongi Dani, bai. Larrañaga baloia galdu du, falta eske dabil. Ez dutela ikusi. Arbitroek. Arbitro Madrid-larrak. Ez dugu komentatu, egia esan. Bai. Txedo Ander. Zaila pasea. Jonan entzat. Bai. Eibar 5 eta bateko defentsa egiten hasi da orain. Fernando askotan erabiltzen duen sistema. Ez gaina beti partidun zehar aldatzen joaten da, bai, hori izaten da zaila, ez? Hori irakurtzea, aldaketa horiek. Kontra erasoa, Garetxanarentzat, eta gola, Garetxanaren gola kontra erasoan. 6 eta 12ko emaitza, zuloa irikitzen ari da Eibar. Eta Jon Iraolaren utxartea. Erasoan ezin asmatu Tolosa eta indikazio batzuk eman da, Iraolaren indikazio batzukin lasaitzen pixka eta... Bai, beste... Emaitzan gainoz esango nuke nik alare, 6 goleko errentak ez du erakusten zelaian ikusi dana, baina bai, ate aurrean faiautako 3-4 tiro horiek, eta kontraero osoan Eibarrek sartutako gol errexek partida utzi dute 5 minutun. Bai. Hor dago, tartea ez. Bai.
Atezaina asmatzen ari dela eta jaurtiketa batzuk ez direla guztiz onak izan. Azkenen hortxe dago partiduaren gakoa oraingoz 6 eta 12ko tartea, 6 golekoa. Ea Tolosa berriz ere partida hasieran eman duen mailara bueltatzen den eta hor ikusten da Kepa minberatuta, baina ez dakigu jolasteko dagoen, ala ez? Hor izan da duda sartu zaigu, baina okerren ikusten dudana da Tolosak ia kanbio horik ez duela eta nekeak aurrera egitala bigarren zatia batez ere nabaritu daiteko hendik eta gehiago. Bai, Eibar hori aprobetxatzen nahi da gaina. Jende gutxi daukala Tolosak eta erabat korri egiten dabil. Logikoa dan bezala, bakoitza bere bazak aprobetxatu behar ditu, eta hortan garbi ikusi du Fernandok. Hortxe da Eibar, utxartetik lau biko defentsa, bai. Utxartea izaten denean beti aldatzen dute. Utxartea aldatzen dena, aldatzen denari aldaketa emateko. Eta da nire gola. Eta 2 minutu atera dizkiote. Eibarri, ez dakit zer pasa den. Ez da Danirekin izan. Anderrekin izan dako bultzakadan bat edo ez dugu ikusi. Kexuka da, horegi. Bueno, ea aprobetxatzen duen Tolosa gerturatzeko, 2 minutuko... Eta ikusten dugu Eibarrek bai, atezaina aldatzen duela inferioridade edo bat gutxiagokin dagoen bakoitzen ero. Aurrekoan oso ondo atera zaio, ea 2 minutu hauetan partziala gure aldekoa den. Hoi da, atezainak entzen duzunen, baloia galdu ezkero, porteria utzi geratzen da. Partzial horretan galdu da. Eraz mati merda, Bai, ez da erreixa izaten eta. Ongi pivotearekin... Penaltia. Garbia. Kontaktua egon da jaurtitzerako garaian. Ea Ibonek bat gelditzen digu. Bai, eta bizkala partiduan sartzen den. Eta gola. De Diegoren lehenengo gola. Ibon atzean geratu da, aldaketa porterian. Aritzek gehiago asmatzen duen. Bai, Aritz konfinatuta egon da 10 egun, kontaktu direkto bat dela eta, baina partidurako iritsi da. Baloia galdu Tolosak, Casado kontra erasoan, eta gola. Bai, Aritz ikutu du, baina barrura. Casado hori asko gustatzen zaion jokaldia da kontra erasoa. Ongi Dani, jaurtiketa, eta falta. Ongi Aitz. Dudan geratu dira, arbitrak. Esaten dio... Ez diola aurpegira ikutu. Bota egin dela esaten dio, guz gaude batea 2. Zek tiro ditu. Aurpegia gian ez, baina... Belauneko... Mingarri oitako bat. Hortxe da Iraitz! Eta barrura! Pompoxe lehen gola! 8 eta 14ko Erradiarekin ospatu du gola, hola gustatu zaio. Bai. Garrantzitsua, bat gehiagorekin. Oraindik bat gehiagorekin da Tolosa. Atezaina orain bueltatuko da. Bai. Bueltatu da. Berdin. Berriro ere partzialan kontra izan du 1 minutu hauetan, Bai, hori bai. Aprobetxatu. Klabetako bat. Ongi kontaktuan. Pivotearekin berriz ere, eta Aritzen gelditua. Baloi listatua saiatu da botatzen, eta Aritzek ongi ikusi du. Aurreko tiroan ere Landerren golean baloi ikutu du, badirudi... Ongi Ander. Atezaina. Jaurtik eta asko utzi egiten ari gara. Ez zait iruditu. Fortzauta iritsi da, baina ez iruditu. Angulo gutxirekin jaurti du. Ongi Jonan, eta ongi Aritz. Ateko sakea. Bai, Jonander, Bai. Berriz ere pivotearekin bilatzen ari jokatzen. Baloi horiek moztea garrantzitsua. Pivotea gartu baino lehen. Eta ikusten dugu Daniel... Kontra erasoan zan. Arraroa iruditu zaigu, bai. Aurreago agian. Denetarako balio du mutilonek alare, Aitzen jaurtiketa. Gogorra, baina... Eta atezaina berriz ere. Mina handia egiten ari da atezaina.
Kontra erasoa Ibarrena. Casado. Ongi Dani, ongi Jonan, ongi Txita. Bien artean. Kexuka da berriz ere, Lander. Erretxin, etorri da hor Lander. Halako da mutila. Jatorra da batzutan, baino beste batzutan. Larrañagak erasoa bialdu du. Hortxe dator. Lander, Uriarte, Larrañagarentzat. Berriz ere pivotearekin, ongi laguntzak. Leno Estanisek eskatzen zituen laguntzak. Bai, ez? Bai. Hombre, pivote honi ere errexagoa agian Bai. mobilagoa izango da, baina ez du Zuluagaren pisua eta ez du hainbesteko minik egiten. Eta penaltia. Izugarrizko jokaldia izan da, nuen bat espero Ez. estremoak hori egitea eta ondo atera zaie. Nik uste pivote ere zula espero, baina hortxe hartu du, harramatu du eta Baina, bueno, Dani Iri eta Eta penaltia. Sorpresan hartu dira. bai. Ez dut oinera. Eta baloia Ibarrentzat berriz ere. Hortxe da Lander, caballo de carreras. Pena. Zutoinera eman ostean ez baloia hartu izan Tolosak. Hortxe jarraitzen dute defentsa, eta hortik eta hori arterena, eta gola. Larrañagak ondo fijatu ditu bi defentsa, eta Zuloa zeukan jaurtiketarako. Moituta zeon. Bai, biak arrastratu ditu Larrañagak. Ongi Ander, jaurtiketa, eta gola. Esan dut sartzea horre. Bai. Pizu hartu behar du taldean Anderrek, aurten ja kapitaina da, baina zelaian ere nik beti esaten nion Baloi gehiago. 8 gol minimo sartu behar ditu taldeak behar duelako eta. Egia ere, defentsak ere betaz pendiente egote hiela. Ezaguna dalako ja, eta Beti prestatzen die partidok. Ja, de sorpresa Uranga, konfirmazion Uranga, esango genuke da. bai. Landeren jaurtiketa eta aritzen gelditua. Arbitroak ez zuten arbitatu. Daniren urratxak izatea posible izan da, ez du pitatu eta gola, haitzen gola. Eskerrak, Posible baino urratxak izan dira. konfirmatuta esango da. Dudi gabe. Baina bueno, Tolosaren alde izan da, así que ondo. Bai. Azkeneko 3 minutuetan defentsa pixkat ajustatu duela esango genuke, Tezainaren aldaketak ere ona egin digu. Eta atxeden aldirako errenta pixka murriztu eta partiduan jarraitzen dugu. Bai. Larrañaga, Hor daude. bi pivoterekin, Larrañaga de Diegorekin eta de Diegoren gola. Ondi ari dira mugitzen Larrañaga eta Casado, bien artean. Txeda Dani, ondo Dani, Anderrentzat, Anderrek eta penaltia. Orain bai. Bai, ezenarro berandu iritsi da, ikutu egin dio Anderri eta hor azkeneko... Ze ondo mugitzen duen baloia Danik, Bai. Amagoak, fintak, beti hor superire abiatzen du, ez bada bere gola Anderri ez bada Golak ere galatzen ditu, ez? Bai, Deneako, esan dugu, pivotea da, baina hor zentralgo duen ere... hortxe da Pablo. Jaurtiketa, eta gola! 10 eta 16koa. 11 barkatu. Tolosa pibota zaindu behar du, bai lehenengo partidu hasieran Zuloagakin eta guain De Diegokin min asko egiten ari zaizkigu eta zaindu beharrekoa da. Guain 5 batekoa planteatu dira horak. Bai, Danirekin. Ikusiko dugu, lotzen duten pibote eta bestela jetxi egin beharko da Dani. Gauza ezberdina, probatu behar dira. Batek ez baldin badu funtzionatzen. Txea Larrañaga, ondo Larrañaga eta penalti argia. Eta agian 2 minutu egon daitezke, bai, 2 minutu. Ongi sartu da. Veterania hori nola nabaritzen den, defentsari igual 15 urtetakora dizkio Larrañagak eta baliatu da. Velozidadean, ez? Baina jakindurian bai. Bai, hortik eta, hoxe, kañontzite goierri. Y potentzia. Potentzia. Hostia, Zulo, aritzen jaurtiketa. Jaurtiketa ez, gelditua barkatu. Eta erraz, gelditu duela esango nuke, Hartzeko kapaz izan da, iaia. Ongi, 11 eta 16. Tolosa bat gutxi gorekin erasoan. Ea Fernando ze planteatzen duen. 6 eta huts, daude. 6 eta huts mantentzen du. Ez da inor ateratzen. Dani zentralean, piboteri gabeko jokoa Tolosak.
Txedo Ander. Baina kexu da, ez? Beti falta eskatzeu, ez? Kornerra. Bai, Asier Larrañaga beti bere esperientziarekin erasoan falta bilatzen. Leno, Hor ari da arbitroarekin izketan. Leno bere taltekide bati txartelatea dio. Bai, beste bat ez dugu gaizki, ezta? Agian 2 minutuak. Ondo haitz. Falta. Orain ondo Tolosa. Eraso luzea eginez, bat gutxi horekin. Mares ondo ari dira luzatzen erasoa, Hor da Ander. Irristatu egin dela esaten du arbitroak eta urratsak. Hor da kontraerasoa, irriz egin dio eta eskerrak. Eskerrak, bai. Eta prezipitatu egin dela Ibar esango nuke, kontraerasoak bilatzea ondo dago, baina bat gehiago zaudenian nolako pase luzeak Hori esaten gehiago arriskatzea esango nuke dela. Hori esaten ari zaio Fernando, atezainari. Naiz eta iruditu zaiten pasea ona zela, Baina arriskutsua, azkenean jokalaria velozidade handi joa eta edozein akats minimoa baloia galtze duzu eta... Txedoa Vicente, moparekin. Historiko, Vicente, Txeda bil, bere... Zakizen bagarren denboraldian. 50 agian? Gertu egongo gara, Kluba fundatu horretik ja... Erge, idek. Horiek eta, bejoan deikela, Vicente. Ik balia Vicente. Aritze jarriko du. Ez bakarrik sukaldean, menkantxan laguntzen du, Bai, bagarrun, ikearrek itxeitu. Tamagrak. Denetako baleo. Txedo Ander. Danirentzat. Ongi Dani. Urratsak izan dira. Lekuri gaiatua eta... Ezagun batek dioan bezala, Camino de Santiago egin du. Hala ere, Daniel, taldeko jokalari hoben esango nukela erasoan, Pisu guztia hartzen ari da, eta ea partidu guztian nivel horretan egoteko kapaza den. Utxartea, Eibarrena, azkeneko jokaldia prestatzeko. Minutu bat falta da. Minutu eta 4 segundu falta dira atxein aldirako. Tolosak 11, Eibarrek 16. Eta 16 gol, esango nuke defentsa haun batekin, Pena da horratizaina hasieran pixkat ez dela egon bere egun hobenean eta kontraerasoak. Kontraerasoak, bai. Diferentzia... Bost kontraerasoak sartu bat ditu. Emate guain emaitza mantentzen ari dela Tolosa. Moztu ere egin du, 7 goleko aldeare izan du Eibarrek. Bai. Partzial azkeneko aurreldekoa. Segi barra. Aritz sartu denetik ere nabaritu da. Bai. Partidu baloi gehiago atera ditu. Defentsa ere hobeto aritu da. Laguntza gehiago. Bai, eta azkenean deno komentatu duguna, atezainai horrek hori eskertzu. Erazter prestatu den Fernando, azken irasorako. Ondo lehetzen deun. Bai. Agian Tolosa beste eraso bat izateko aukera izatea... Bai, seguro. Izango? Eta agian Eibarrek ere... Asko luzatzen baldin bada joko geldoa ere pitatu dezakete arbitroek. Eta aldaketa asko Eibarren, lehenengo zati osoan zehar, Bai, rotazioak ematen. eta rotatzen, eta... Tolosak aukera gutxiago dazka hori egiteko. Bat gehiagorekin dago Eibar, jokaldi hori prestatu du, baina Tolosa ia bueltatu da. Oso ondo defenditu du Tolosak. Bai. 6 eta utxekora jetxi da eta sorpresa garrapatu dio Eibarri. Eta ongi, ze hori prestatu da zeukan Fernando, joko geldoa. Arbitroek, hortxe doa estremoaren txat, berriz ere pivotea bidatu dute, eta ongi ikusi du Danik. Berrogei segundu. Lehenengoa bai, bigarrengoan ja ez. Bigarrengoa ja pasatzea zen, Hori da. Kexaka da. 30 segundu. Ez zait iruditu, alea zapaldu denik Danik. Ongi Eta... moztu du. Azken jokaldia, 20 segundu falta dira. Txeda Iraitz, Anderrekin. Anderrek bilatuko du erdiraldea. Jonanekin. Jonan berriz ere Anderrekin. 10 segundu. Hankean eman dio. Tolosa, 7 segundu, azkar, moitu egin behar da. Txeda Ander, Danirekin jokatuko du, ez, berak. Jaurtiketa. Eta falta. Eta atxeden aldea. Jaurtiketa egongo da. Zaila izaten da, jaurtiketa hori zaila izaten dira, baina... Danik eskatu du botatzeko, Aitz ere... Konfiantza Aitz eta Danin artean izan da. Ea, ikusi dezagun. Mutiko hau, deneako baleo, esan dugu. Ganikak! Altura asko dauka, Eibarrek. Dani, jaurtiketa, eta blokea. 11 eta 16, atxeden aldean.
guk ere atxeen hartuko dugu. Bai. Emaitza gogorra, baina sentsazioak ezen gogorrak, Esango nuke... Bigarren zatirako esperantza. Bai. Gu ere Eduki behar da. jokalariak hidratatu egingo dira, gu ere hidratazio pixkaten bilagoaz. Akepa ez da atea berriz, Behatzen mina hartu denetiken, zakit ateako den bigarren mazatik. Ikusiko dugu. Bai. Bueno ba, gero arte.
Bigarren zatia martxan da. Tolosak atera du baloia, eta gu ere bueltan gara. Bigarren zati honetan San Martin lateralan ikusten dugu, partidan lehen aldiz, ea zemuz moldatzen da. Keparen lesioa dela eta ezker bakarra. Kepa ez da izango ja, ez? Gero beste ezkerra Pablo da, baina Pablo Gibere atera da eta lehenengo jaurtiketa Gelditu da. atezaina geratu du. Txedoa Gisasola, ongi Ander, baloia lapurtu ez. Jonanek ezin izan hartu. Azkonia geratu da baloiarekin. Eta atezaina bere bizitzako partidua egiten, esango nuke portzentaia uneko 50-tik gora. Gora izango da, bai. Eta gainera ez da atezain titularra. Hemen titularra Ballesteros dugu eta gaurkoan ez dago hemen. Hortxe da Ibar, Azkoniaren jaurtiketa. Oso ona aritza. Aritzen jaurtiketa eta falta. Eta defentsa ona, Bai, entxupatuta atea. Hortxe da Gisasola, Lander eta Azkoniaga. Izagirre... Azkonizaga. Estanisek korregitzen dit. Hortxe da Dani Pablorekin, Pabloren jaurtiketa eta gola. Eta lehenengo aldia kontraerasoa baliatzen dugula, gehiago aprobetxatu beharko genuke jokaldia da eta lehenengoan barrura. Defentsatik hasi bara dauka. Kontraerasoa defentsatik hasten da eta defentsak ez baldin badu funtzionatzen. Baina badakigu Joni Iraulari etzaiola asko gustatzen kontraerasoak eta egitea, baloiak eta galtzen direlako eta arrazoia dauke batzutan arrisku gehiegi dela. Baina gol erresa dira. Kasagoren gola, urratsak izatea posible izan da, baina ez du urratsak falta. Atakea ere espezialista dela butila, baina gaur badirudi arbitroak aldekoak dituela. Lehenago bere aldeko falta posible izan da, ondoren urratsak, ondoren erasoan falta, baina azkenean epaileek gola gaindu dute, eta gola markailura igo da. Txeda Gibe, baloia ekies egin dio, Eibarrentzat baloia, ongi haitz, ai, pena. Baloia ia oztu du, baina Eibarrentzat baloia. Lastima. Gisasola erdian. Berriz zulo dago gara, Bai, zulo gultatu da bai. Bi pivoteak egin dute, Diego bere mine egin du, Bai, hoi oso ondo aliatzen, Hor da Gisasola. Motxetik jaurtiketa eta Izagirreren gola. 12 eta 18. Oraingoan nire hitza jango ditut, ez ditu vaselina gota, baina oso ondo bilatutako jokaldia. Aitzek finta egin du eta ondoren kolpea. Arpegian jaso du, Baten du ongi altxa dela. Zako ezer. Gaztea mutila. Hortxe gaitz, Anderrekin. Anderren jaurtiketa, Zutoinera. Berriz ere Tolosa entzabaloia, hor da San Martin. Eta Aitzi eta gero pixkak gehatzen behar da, mixta egiten ari zaie baitzi, Eta erasoan falta. San Martinek eginikoa. Ondo egon da hor. Gisasola. Eraso joko falta ateraz. Jon Iraolak ere defentsa mugitu du, aldaketa izan du. Fakundo jarri du 5-1. Kanpatza dago hor abantzatuan. Baloia Eibarrentzat. 12 eta 18ko markagailuarekin. Arpegian jodio. Kolpe oso gorra Danik Azkoniagari emandakoa. Intentzio hori gabe, baina bai, jaso du, entzun dugu hemendik eta merezitako 2 minutuak. Gorputza asko jetxi du eta altura horretan harrapatu dio. Barkamena eskatzen dio Danik. Horrekoa penaltian Zuluk faiago egin du, oraingoan zertan saiatzen du.
Oparit. Zuloren jaurtiketa, eta gola. Horrengoan bai, amago pare bat egin dizkio eta horrelakoetan asko zezailagoa da atezanarentzat gelditzea. Ondo aguantatu du, 12 eta 19ko markagailua, Eibarrek berriz ere 7 goleko errenta lortu du. Eta bat gutxiagorekin 4-2ko defentsa plantatu du Eibarreko entrenatzaileak eta asko kostatuko zaio horrela jokatzea Tolosari. Bai, atzeko zuloa aprobetxatu behar da. Oso ondo. Txedamer, San Martinentzat, San Martinen jaurtiketa, eta atezaina berriz ere. Baloia salbatu da Eibarrek, dudakoa zen. Ez, Bisasolak ematen du. Arbitra hartzea onda, Baloia kanpora atera aurretik salbatu duela, eta baloia Eibarrentzat. Eta lehenengo zatiko dinamika badirudi ez dela hautsi, atezainak ja esango nuke 2 edo 3 gelditu dituela bigarren zatian eta horrela ezingo dugu. Ies egin dio baloia Eibarreko jokalaria Izagirreri eta Pablo berreskuratu du baloia. Eta Uranga baloia gehatzen, ondo. Bai, bat gutxi horekin, eraso luzeak. Fernando Bisasolari atentzioa dika, non Zuloaga bakarrik ementzegoen pivotean eta jarraipena emateko jokaldia zela. Hortxe da Gibe kondo atera dio Pablori. Pablo, zaila pasea, aitzentzat. Hor falta zeon, Aurretik agian bai, hortxe da Izagirre pasea. Eta 2 minutu. Bakarrik zegoen, eta 2 minutu argiak. Bakarrik zegoen jaurtitzeko 6 metrotan, eta penaltia argia, eta 2 minutuak ere bai. Eta minutu garrantzitsuak, Laura jarri gara, baina berriro 7ra joan dira, eta penaltiarekin 8ra joan daitezke, eta guztiz hausti dezaketen momentua. Hor da, Zuloaga. Zuloagaren jaurtiketa, eta gola. Ariz gertu egon da, ikutu du baloia. Ariz ere ikutu du, Bai, asmatu dio, nola zigon baloia, baina ezin geratu. Ongi ajustatu du Zuloagak. Eta 12 eta 20eko markagailua, 8 goleko errenta. Une zailak. Ea partidua ez den hausten, Tolosak aguantatzen duen, bat gutxi horekin orain ere, Pabloren 2 minutuak eta gero, baloiak ies egin dio San Martini, eta Eibarrentzat berriz ere baloia. Lasaitasun eske, Fernando, bat gehiagoekin da eta jokaldia markatuko du Bisasolak. Eta nekea ere nabari da, Tolosak ia aldaketikan gabe, Eibarrek ongi fijatu esango du. genuke 14 jokalari dituela eta dena jokatzen ari dira eta minutuak arroera egin ahala nabaritzen hasi da. Bueno, Inigo hitz egiten ari zen bitartean jaurtiketa egon da Lander Casadorena eta Zutoina eta ondoren kanpora. Motzera ez du bota honetan, espezialidadea baloiak motzera dira eta honean luzea saiatu eta Zutoinean eman dio. Claro, aldatzen hastea ez dakinen eta hori gertatzea. Hala izatek. Ongi bila ere Eibarrek ondo jolastu du bat gehiagoko erasoa, Jaurtiketa argia zen. Aitzei blokeoa, pretsatzea berarentzat eta aitzen gola. Sorte pixka bat, baina balio du ere. Beharrezkoa da sortea. Bilatzen duenak aurkitzen du sortea. Hor ez dago besterik. Argi dago. Hor da berriz ere, Zuloagarekin. Zuloagak eta gola. Mina handia, Zuloagak. Landerren pasea. Pena, Danik baloia ikutu duenako, baina zaila da Zuloagari bolen... Erderaz esate den bezala, como Pedro por su casa, David Zuloaga gaur Usabaletik. Bai. Denok. Baloia Tolosak. San Martin. Dani Bizkarrez. Baina, zer bitatu dute arbitroek. Dani kolpea, Kasadok, lurrera erori, eta urratxak. Flopina, Saskibaleko flopina pitau dio Daniri. Eibarko jokalariak ere harritu egin dira. Inorrek ez duen ez espero, Eta Tolosakak protestan. Errexena falta pitatzea da, eta...
epaileak ondo ari dira orain arte, naiz eta jokaldia hau agian apur bat dudagarria izan. Hor da Azkoniaga, Dani erasoan falta bilatu du, eta ez dute ala ikusi epaileek. Dani oraindik haserre dago aurreko jokaldiarekin eta arbitroekin pixka kexatu. Bai, bilatzen nahi da, ez? Hauzo. Urratxak izatea posiblea zegoen, baina ez dute ala ikusi epaileek eta Dogenen gola. Eta orain Eibarrek baloia ostu du, hor da Oregi, barrura. 10 goleko errenta. Eta utxartea Jon Iraolak. Ander penakin da, galdutako baloiaren ostean. Fisikoki ere azkenen, olako burua nekatzen gorputza nekatzen juten den einen, buruaren nekatzen jutea eta minutun karga nabaritzen jutea. Bueno, Mateu, Eibarrek partidua hausten nahi dela eta Hausten nahi dela edo guztiz hautsi duela, baina bueno, behintzat Tolosak ez du amoren eman behar, ez du amoren eman behar. Bukaera arte... orduan bai, emaitza oso gogorra izan daitekeela. Burukan jarraitu behar du, eta aber ba, gertuatu eta larritasuna sartzen zaien beraiei, eta orain eroso gaude, dena ateratzen ari zaielako, baina ea ba, zer dioten Jon Iraola eta Estebanek. Jokalariak lasaitu egin behar dira, azkeneko minutuetan atzean joan da agian prezipitazio puntu pixkat somatu zaie eta lasaitasun puntu hori hartu ezkero berriro ere hobeto hasiko dira jolasten eta behintzat guain kontran duten errenta hori murrizten ahalik eta egin saiatzeko. Bai, ez, lehenago indako akatsak hazi berri eta gehatzen den denboa gu dakigu nahiten jolastu behar da, ez? Gaia izaila jarri Umorea eta beti berdin izan behar du, ez? Umore txarra eta balima ere, beti gero jolasteko eranea afektatzeu da dena aztin behar da. Hoi da. Linea internatik komentarioa ditugu, eskubaloi jokalari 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 hoienak. Vicente Magrak falta motatze dituela komentatzen dizkigu. Jori txortxe dabil komentarioekin. Eta Pabloren gola, ongi jokatuta, ondo indako jokaldia, 14-23. Eskuminak, Gure... Eskuminak denoi, bai, asko maite zaiteu, baina azken aldin gauza badala bestia dela koronavirusa eta ezin dugu hainbeste juntatu eta... Eta eskuminak denei. Besarka da handia. Agur bero bat. Eta horren arte. Hortxe da, Eibar baloiarekin. Azkoniaga, pasea zuloari bilatu dio. Ondo uran. Ander ekostu du baloia, eta Danik Anderrentzat berriz ere. Lehenengo aldea esango nuke, Zuloagari hain ondo defenditzen diotela, eta oraingoan Dani eta Urangaren artean ederto lapurtu diote baloia. Bi behar die, Zuloagan bezalako pivote defenditzeko bi pertsona behar die. Hor da, Ander, ongi, Danirekin, Danik gide bakarri zegoen, baina ondo ikusi du. Ale segon ezkero, aserretu egingo zen hor, botea bilatu behartzen pasian. Hostia puta! Mierda puta, ez? Hostia puta. Mierda puta! Bueno, Danik baloia. Aitzentzat. Ondo, aitz, San Martinekin, San Martine Daniri, Danik ongi harrapatu du. Eta atezaina berriz ere, geldik eta bikaina hau, Ongi, kontra erasoa, eta erasoan falta, bai. Zulo kexaka da. Nik ere ez dut bat erargi, hori erasoa deni, jokalaria montzen ari da. Mugitzen ari zen. Zulo ez dago bate konforme, arrasateko idi ez dago konforme, argi, Haure kexatia, arbitra. Bai. Gustatzen zaio, bai. Bai. Ez du sinisten. No me lo creo. Ez du sinisten. Txeda hil. Hor da aitz, ongi aitz, gaurtik eta gola, aitzen gola. 15 eta 23ko emaitza. Horrelako gehiago behar ditu aitzek, konfiantza hartu eta badakigu denok honek kapazitatea ontako eta eskoz eta gehiagorako duela. Eta ea partiduekin barruan duen guztia ateratzen duen. Sinistu behar du, bai. Eibar erasoan. Hor da ondo Azkoniaga, eta barruraino sartu da, eta gola.
hor Danielek ondo eskatzen zuen laguntza behar du, hor bakarri dago eta azkenen distantzia horrekin kosta egiten da horraitzen laguntza behar du defentsan. Defentsa irikia denean, arrisku hori dago, ezta? Hortxe dago haitz, Dani Anderrekin. Horda, San Martin Danirekin. Hortxe da Dani, Langara. Eta baloia Eibarrentzat. Pena. Eta Eibarrek kontrajasoak geratu, eta Gelditzeko esan du Fernando. joko estatikoan, jolaztuko du. Hortxera. Azkoniaga. Jaurtiketa. Eta gola. Altura duen jokalaria da. Jaurtiketa ikusi dugu ja bigarren gola du. Jokalari gaztea ematen du gainera. Eta 15 eta 10 goleko errenta berriz ere, 15 eta 25. Hor da Ander. San Martinentzat. Ponpox atera berriz ere. Azkeneko... Hor da Ponpox bakarrik. Hortxe da baloia Ponpoxentzat eta zutoinera baloia. Jaurtiketa ona zen, baina zutoinera. Lastima. Ondo ikusi dute, Bai. Aldaketa egin due, bere lekua junda eta defensa ez da... Eibarren desajuste bat egon da hor eta... Eta aitzi mixta egiten hasi dira, azkeneko jokaldian gola sartu ostean... Fernando defentsa asko aldatzen du, eta bueno, beste aldaketa bat. Un poco pesado el entrenador en su defensa. Uriarte, Gisasola, Eizagirre, Barrueta Barreña barkatu, eta Uriarteren jaurtiketa eta gola. 11 goleko errenta. Taldea borrokan jarraitu behar du. Da... borrokatzen jo. Jarraitu behar du. Bukeraino, Bai. Naiz eta... Ja... Emaitza... Aize baloia Daniri eta berriz ere zutoinera baloia. Dani denetan ari da, baina... Baloiak hartzen ditu, baina... Zailen egiten du eta, bueno... Bueno, gero hor defensa beti dau ikutzeko... Bai. Muitzeko, behar falta eskatzen nahi da. Pena, ze zutoina jundian baloiak eta atezaina geratu dituen artean, hortxe hongo aldea gehien bat. Eta kontraerasoak agian. Bai, Tolosak ez du merezi markagailuak erakusten duena. Jokoan eta... Bueno, azkenean detaile txikiak dira, baina azkenean ez denean asmatzen. Ondo Larrañaga. Jaurtiketa eta Aritzen gelditua. Agian area zapaldu du, baina bueno, Aritze geratu du, beraz jarraipena ematen zaio. Hor da Ponpox. Ponpox Aitzentzat. Ander. Jokoan gairatu du Anderrek. Agindu du, jokaldia, hor da Ander. Aitzen jaurtiketa, bai, defentsak ikutu du, eta baloia Tolosarentzat. Hor da Ander. San Martinekin. Ander. San Martin jaurtiketa eta blokeoa, hor da Aitz. Baloia kendu dio, eta baloia ies egin dio, Anderrek eutxe egin dio, eta azkenean... Doble aplikatu ditu. Baloia Tolosarentzat. Aitzen jaurtiketa, eta ikusgarria. Ai, ama! Ikusgarria gola. Zen inork espero jaurtiketa hori, atezaina beste zutoinera joan da, eta... Bigarren zatian bai, tiro horiak aitzi sartzen ari zaizkio, eta... bueno, entxufauta dago, bidentzat. Lander kexu da defentsako jokaldi horren ondoren, Zulorekin eta Gisasolarekin Oianguko dukea gaur, ez dugu, komentatu, baina... Ez da bera, ona izaten Aukera gutxi. Beharrik ere ez du izan taldeak agian, ondo Facundo, lapurtu du baloia, hortxe da, eta barrura. Eta bikain, Larra Serre, betik angora eta... Marmarka, beti bezala. Korrika ez da iritsi, ez? Facundo hanka gehiago. Azkarragoa da, bai. Adinak aurrera egin ala Larrak ere bere belezia puntu hori. Galdu. Behin izan aldu. Eta Marmarra hori. Eta ondeo, adinak gola dijoan inean.
marmarra gora eta velozidadea bera. Bueno, utxartea, Eibarrek. Fernando geratu du partidua. 2-0 partziala egin du Tolosak eta eteteko. Ea zer planteatzen duen Fernando, kutxarte honetan. Iraolak berdin, Jon Iraolak. Eta arbitroentzako oso partidu erresa. Bai, erresa. Armaian inor izan gabe. Presio gutxi. Presio gutxi, diferentzia hori markagailuan. Bai. Jokalariak ere laguntzen ari dira esango nuke. Kexa Eta gutxi. beraiek ondo ibia, Bai, ondo idea, bai. Jokaldi puntual batzutan igual ados ez geha ongo, baina generalen ondo. Txukun, Madrildarrak. Bai. Madrildarrak aldira. Bueno, utxartea amaitzekotan, Eibar harriko du baloia jokoan. Larrañaga bueltatu da. Gisasolaren partez. Casado defentsan bakarrik. Zulaga ere bankilloan. De Diego sartu da pivotean. Ezenarra ere bueltatu da estremoan. Uriarte. Barru. Dogen. Eta Dogen, lateralean. Mogen, musika taldea bezala? Vale. Ez dakit. Hor da Larrañaga, Uriarterekin. Pasos? Ongi aritz, kontraerasoa, jaurtik eta zuzena, eta kanpora gutxigatik. Intentzia hona zen, atezaina atera eta zegoen eta kontraerasorako. Baina gutxigatik kanpora. Ez da errexia jaurtik eta hori, lehen estaniz komentatu zu. Ematen du... Nik ez dut argi tiroa edo pase izan den, zalantza nago. Hibrido bat. Bai. Bietako balio zen. Hor da Ibar, baloia mugitzen. Bai, leheno Facundo aritzeken aitu izketan, Bai. baloia errekuperatzea Defentsa itxekara dago. bakarrik zorra goran da beiratzeko da. Ondo jokatua bibotearekin, De Diegorekin eta gola. Ongi fijatu dute defentsa eta Aitzen jaurtiketa eta Larrañagaren falta. Zinta hona egin du, Bai, baina ongi Larrañaga laguntzan, ondore markamena eskatu. Kirol legez. Eta Ibon voltatzen da Tolosako atera. Ibonek sortea daukan, bigarrengo zati honetan. Hor da Ander, bikaina, eta gola. Ikusgarria. Botean zinta derra egin dio, eta gola, bakar-bakari. Geratu datezainarekin eta oraingoan bai, barrura Anderrek. Gol bikaina. Hau Ander, eutxu behiai. Eta taldari eskatu dioguna, buruaz jetxi. Ja, eta ala jarraitzen dute. 9 goleko errenta doka Ibarrek, baina jarraitu egin behar da. Bai, bukaeraino. Bai, dana alakoa. Naiz eta ez balin badigu balio partidu hontako, hurrengo partidu balio. Gauza probatzen eta hoi da. Sensazioak bilatuz. Ongi pivotarekin eta Ibonen gelditu bikaina De Diegori. Eta Pompos. Hor da Pompos, Iraitz eta gola! Iraitzen gola, golona Pomposena. Kontraerasoa ongi eman da, eta... Bai, pase bikaina Aitzena, eta Iraitzek ongi dukatu du. Iraitz... Bere zapataren da Pompos, horti dator Pomposen izena. Un ilustre. Eibarre baloia. Jon Iraolak bosteta batekoa agindu du denbora batetik eta hortxe jarraitzen du Facundo bosteta batekoa egiten. Ongi Larrañaga ongi fijatuta, ongi Iraitz. Defentsa ona, Bai, Larrak ongi fintatu du, Anderren laguntza, kolpe batetaz kejatzen da. Eharra eman dio Anderre, baina ondo eman da, Bai, garbi, bai. Eta parrez jarri dira biak, lagunak direla. Bai. Bihar igual guatuko Larra, golpe hortaz, baina bueno. Guain beron, jarraitzeu. Hor da Larraren marmarra berriz ere De Diego, eta kanpora jaurtiketa. Mina hundi egiten nahi dialare, naiz eta azkeneko bi jokaldi fallatu pivotekin mina hundi egiten nahi dia. Nik enun ezautzen De Diego hau, baino... Ondo, bai. Asko gustatzen dut jokalari bat. Fina da, bai. Bi pivote oso ona dauzka Eibarrek, Anderren jaurtiketa. Eta Fuentesek grifoa etxi du, Atea. Gendik eta bikaina bai Fuentesena.
Oso nahi da. Ander fortzatuta iritsi da, jaurtiketa ona egin du, baina ongi eratu du Fuentesek barkatu. Larrañaga jokaldian agintzen. 8 goleko aldea Tolosa pena, hor 7 goleko aldea lortzea izan du, baina hor da. Uriarte, Zutoinera, eta Danirentzat baloia. Hor da Ander, kontraerasoa, Pablorekin, Pablo, eta penaltia. Marra zapaldu du agian, defentsak, barruan zegoela. eta hor ukitu minimo batekin, penaltia da. Eta esango duke, Eibar pixkat markagailuarekin jolasten ari dela. Erlaxazio puntu bat nabari da jokalarietan, eta Tolosa baliatzen ari da. Perales ateako da, Fuentesen ordez. Lehenengo minutuak Perales entzat. Ea Pablo. Penalti hartiko du. Hor da Pablo. Hortik du Pablo, eta gelditua. Peralesen gelditua. Eta falta. Eta Fuentesek euneko un. Perales. Markatu. Tolosan askotan gertatzen zaigun bezala, porteroak internazionalak egin ari gara gaur ere. Bai, beste Fuentesek asko geratu du eta Peralesek lehenengoa geratu ere. Hor da Ander. Goraipatzeko, Ander eta Dani batez ere, segundu bat ere deskantsatzeko aukerik izan gabe. Hor da Dani. Bukaeraino. Jaurtiketa eta gola. Ondi bilatu dute hor Daniren altura. Ze hona Daniel. Bai, Garro eta Barrena txikixegoa da eta hor ongi aprobetxatu dute. Bueno, 3 goleko errenta murriztu dut Tolosak, ikusi dezagun, Eibar nervioso jartzen den ala ez. Gauza da, minutu gero eta minutu gutxiago geratzen direla, 7 terdi, momentu honetan, 7 goleko errenta, hor da Larra, ongi Facundo. Kanpatzon defentsa izugarria. Bai, ongi. Ongi ari da 5 batekoan. Hor da, Arrañaga, Uriarterekin. Oloia, Uriarterentzat. Botea urratsak ez egiteko, eta gola, golona. Uriarte ere... Bai, partidu gona egiten ari da. Hor da Ander, Pablorentzat, Pabloren jaurtiketa, eta gola. Ongi kontraerasoa, aprobetxatzen Uriarte lurrean zegoela bat gehiagoko... Bai, ongi aprobetxatu dute. Minutuetan Tolosak ere ez dakit golak nortzeko errestasun gehiago, bai. Gol errazak gaia bilatzen. Hogeita batera igo da momentu batean, ikus dezagun. 28, 7 minutu faltan. Aupa Tolosa. Aupa Ordinak. Hor da Uriarte. Larrañagarekin pena, Facundo kor izan du baloia, gertu, bai. Ez duen espero nik usteet, hor da Ezenarro. Ongi Facundo. Kompoxentzat. Eta gola! Lurrera erori aurretik saltoan. Lehenengoan ezin izan du, eskua sartu baino eta iritsi, baino bigarren. Eta gero pase ona, Eta Fernando nervioso jartzen ari da, Casado, Azkoniaga eta Gisasola titularrak berotzen jarri ditu berriro ere. Hau da eskatzen genuena. Bai, hori da, bukaera arte borrokan egotea, 22 eta 28. Eta ireitzen gol ona, Lurrera hori aurretik, saltoan, barrura. Hor da. Joko geldoan, epaileek, pivotean saiatu dira baloia itea, estremora, jaurtiketa eta gola. Ezenarroren gola. Pena. Ongi defenditutako baloia baitzen, pena izan da. Bai. Suerte apur batekin, baina bukaera arte iritsi behar da. Suertea bidatu behar da. Horraitz. Eta Peralesen gelditua. Baloia Eibarrentzat. Parra iten dute. Bai, hemen mezu desberdina dauzkagu, linea internatik eta... Hor da, Uriarte pibotera sartu da, Larrañaga Ezenarrorekin, Ezenarrori ies egin dio baloiak,
Eta Larra berrire marmarrean. Kexu, Larrañaga. Nola zautzen dugun? Bai. Oi, aitz, zego, no? Hor da, Pompos eta Pompos hola, bikaina orain ere. Nondik atera da Pompos? Dena sartu du? Partidu bikaina, zutenera bota du. Aloi bat, baina beste guztia barrura. Baina, hau bidasatik etorritakoa? Ez, arrobitik dator. Arrobitiko jokalaria. Bigarren taldean ere ibilitakoa, eta orain lehenengo taldean asintatzen bigarrengo denboraldi honetan. Eta aprobetxatzen, Bai, minutuk aprobetxatzen, bai. Hola, inbardu, bai. Minutu gehiago eskatzeko, etorkizunen. Noski. Hor da Larrañaga, ies egin dio baloiak, hor da Dani, Fakundorentzat, Fakundok, Anderri, Anderren jaurtiketa, eta gola, kontraerasoan, Larra kexu da berriz ere. Ez da Larraren eguna, bigarren baloia galtzen duela. Ez da giro Larrañaga. Azken 3 minutuetan, eta ez da kexati. Ez da kexati bere buruarekin noen. Marmara badabil buruan. Eta momentu honetan errenta erdira jetxi dugu, Bai, 29, 3 minutu terdi. Ez da gure alde. Amaierarako. Ibone geratu du, baina falta. Garbia. Bai, garbi. Jarraipen eman dio epaileak, baina falta garbia. Kasado bueltatzen da. Eta hemen duke dugu. Oianguko dukea. Gauzak bere tokian jartzera dago. Bai, gautza txiki xamarrak eta kamiseta ere Eta ajustatua. modistan egonda gero kamiseta ere. Ajustatua kamiseta. Behari gustatzen bezala, eta hortxe Goierriko kanontzitoaren gola. Menudo brazo. Hori da hori potentzia. 24 eta 30 jartzen. 3 minutu faltan. Bai, 6 goleko aldea. Hor da Aitz. Atzetik eutxi diote. Hor da Ander Danirentzat, ies egin dio, hor da San Martin, Paulorentzat. Pauloren jaurtiketa eta gola. Una espero, baina hartu du, bai. Ongi Paulo, 25 eta 30. Zorte puntu bat ere hemen guk orain. Bai, leheno aipatu duen bezala Ibarrek sorte puntua izan dula, hemen ere Tolosak ere ala izan du. Eta Ibar, eraso luzak egiten, denbora pasatzeko. Ea gehiago gerturatu gaitezke. Larrañaga jokaldia ginduz. Ezen arrobi pibotera bidali du, hor da Kasado, arrastaka daramak izkibiak, eta falta. Ekipo erdia gainatzu, Bai. Zaldi eroa ez dela. Hor da jaurtiketa eta kanpora. Kanpora. Dogenen jaurtiketa, eta hor da Dani kontra erasoan. Aitzentzat, Aitzek iraitzentzat, eta baloia ikutu edo ies egin dio baloiak, eta baloia Ibarrentzat. Lastima. Hor falta argi eta garbi esango nuke nik, eskuan eman dioela esango nuke. Posible da bai. Eta hortan ari dira Iraola eta... Protestan dira bai, Esteban eta Joan Iraola. Baina bueno. Ez, saltu itena izan ja, eta behar eskuetan zuen, da... Bai, horrezin daukitu jokalaria. Eta pena, 2 minutu faltan lauera jartzeko jokaldia zen. Bai. Amesteko jokaldia. Hor da Lander. Laguntza Bin artean eutxi dute, eta falta. Hor da Lander berriz ere. Baloia galdu du, kontra erasoa Tolosarentzat, hor doa Aitz, lasai hartu du Aitzek, jaurtiketa eta gola. Motxa, geratuko zego partida. Ia pasio, pitatu dute, Pena, bai, mote kontra erasoa. Moteltasuna, ia pasio, pitatu dute kontra erasoan. Hori lasaitasuna Aitzena. Eta esango nuke Fernando Iraola baina sarrego joango dela etxera, Bai, bertan dago, zutan dago. Partidu guztia ondi kontrolatu dute eta bukaeran egia esan apur bat erlejatu direla Eibarko jokalaria emaitza ikusita, eta 4 goleko errenta dutela minutu terdi falta dela, azkeneko erasoa izatea posible da. Hor da De Diego, hor da Landerren jaurtiketa eta gola. Estadistiketarako, hortxe, beste gol bat Landerrentzat. Hor da Aitz. Landerren falta. Hor da San Martin. Danirekin, Daniren jaurtiketa eta gola. Eta 2 segundu falta dira. Eta partidua amaitutzat emango da. 27 eta 30 markagailuarekin Eibarren alde. Placer bat izan da ikusentzuleok. Bai, ongi pasatu ez da ez daniz? Bai, komentarioetan, guretzako ere hau berria izan da.
Baina, Baina, bueno, zerbeza batzukin hobeto moldatu gara. Guztua, ongeaz, espero zui gustatu izana, eta, bueno, ondo esana kontuan hartu, eta gaizki esana barkatu. Izan untxa, azek. Ega! Egon gatxik. Un sábado de